Bueno, guk argi geneukan proiektu honen abia puntuan sektoreak hitz egin behar zuela bereziki, eta orduan hasi ginen identifikatzen eta kontuan hartuta Gipuzkoako Foru Aldundiak bultzatutako proiektua zela, ba, bueno, zerrenda luze bat egin genduen Gipuzkoako sortzaile, ekoizle, zabalkundeaz arduratzen diezen eragile desberdinekin, eta ahalik eta jende gehienekin egotea izan zen helburua. Guretzat albiste oso ona da, berez holako laborategi bat izatea, jendea hasi daiteen ba, dauzkaten ideiak eta martzan jartzen, beharra zegoen eta beharra dago, noski. Ikusi dugu gazten artean, bueno, aizialdi eta entretenimentuan euskaraz kontsumitzeko oso ohitura gutxi dagoela, eta ohitura gutxi dago ekoizpena ere ez oso eskasa dalako, ez? Bereziki zarean, ez? Eta guk ikusten dugu laborategi honen abiatze puntu horretan fokoetako bat bertan jarri behar dela, ez? Etorkizuneko gazte horrek horriengana heldu behar gara eta gainera entretenimenduan eta aizialdean eta euskeraz, ez? Bueno, nik ez dakit ze puntuaino gazteek eskatzen duten euskerazko produktuak, eh? Hori ere oso kontuan eduki beharko genuke, guk eskatzen ditugu helduok eta nahi izaten dugu euskeraz ikus ditzaten. Orduan, oso importantea dana, nire ustez ikuspuntu horretatik da produktu onak egitea euskaraz. Ze kontue da, gure gazteek ohituta daudela multimediara, ohituta daude formatu berrietara eta euskaraz oso garrantzitsua da produktu onak, kompetitiboak eta alor horretakoak erakargarriak izango zaizkienak, ez? Laborategi hau izan beharko dela oso leku malgua azken finean, formatu berri hauek eta lenguaje berri hauek hori eskatzen dutelako lan egiteko era berriak eta kontzeptu berriak ere bai. Notizia ona da, alde batetik astindu egiten duelako, elkar lana bultzatzen da, gure ingurunean daukagun baliabideak gidatzeko aukera bat ematen digu. Jendeak telebista kontsumitzen duenean, eta batez ere iruditzen zait telebista holan aginduarekin kontsumitzen dutenak jende nagusia direla eta igual ez dijoaztela gazteak bezainbeste beste plataforma batzutara, ez, internetera. Eta pixkat, jende askonik aspertuta sentitzen dut telebista batetik bestera, kate batetik bestera pasatzeko orduan, ez? Guztiek gauza oso antzerakoak emate dituztelako, ez? Herri telebista batzuk, eta nazio proiektu batzuk ere bai, Hamaika telebista, Berria telebista, izketan gaude ere ETB-rekin, baliteke ETB-re egotea, eta orduan, hoien programak eta telebista edukiak kanal moduan bihurtuta, mugikorrean bideoak on demand, hau da, nik nahi dudanean ikusteko moduan, bideoteka eguneratu bat, etengabea ikusteko moduan, eta baita ere, tarteko gailu batekin, Chromecast izeneko tarteko gailu batekin, telebistan etxean ikusteko moduan. Gero eta gehiago da ikusentzunezkoa presente da gure bizitzan, komunikazioa ikusentzunezkoetara etorri da, eta beste zenbait esparrutan ere ikusentzunezkoa eta internet dira nagusi. Eta hor, euskarak presentzia duin bat behar du, presentzia ahalik eta handiena, konsumoak handitzeko, eta hortarako formula berriak, berrikuntza, sormena erabiltzearena, azan proiektu honen abiapuntun zegoena. Txostenan esaten dugu moduan, ez balitza esperimentazio hauetatik ezer onik aterako, izan behar gara kapaz, izteko eta bi urte barru beste gauza bat imaginatzeko. Horregatik, ideatu duguna oso modulagarria da, inbertsio handiri gabekoa, eta segurenik sektoreko pertsonen igurtzian batez ere eraginak ateratzeko modukoa. Izan behar gara kapazak, beste esperimentazio bat gehiago moduan ulertzeko laborategi hau, eta porrota ere onartzeko, porrotik balego. Eta ez badago, nik sinisten dut ez dela egongo, baina sinismenetik ez da egiten laborategi bat, pausuak eman eta ikusiko bagenu proiektuak, produktuak hobetzen direla, merkatuan hobeto lehiatzen direla, beharko luke jarraipena izan.